Arratsaldeon, agurte erdi Mexikoko pelotalekutik, Jaialai Ultorraren barruan, Mexikoko Master Serieseko finala jokatuko dute une batetik bestera, Egiguren bigarrenak eta Aldazabalek, Ola eta Txasioren aurka. Bertako txapelketan lau bikotek hartu dute parte, beste biak kanpoan gelditu dira, Moresmo eta Enbil izan dira horietako bikote bat eta bestea Inklanek eta Ituartek osatutakoa. Neurketa hasi da eta partidua hobeto ikusten laguntzeko Gotzon Enbil izango dugu. Arratsaldeon, Gotzon. Arratsaldeon. Bueno, lehenik eta behin Mexikoko Klub Espainia frontoia ikusten ari gara, ia 50 metro ditu, 59 terdi okerrezpanago, baina kilometro asko daude Euskal Herritik ara, zuek ere estatu batuetan ibilitakoak, ez da gauza bera, beste altura handian dagoelako frontoia eta beste kondizio batzutan jokatu behar izaten duzuelako. Bai, egia esan frontoiare txikilo da, ez? Zesta puntan ibiltzeitun neurritatik hau pixka txikilo da, eta pelota oso askar ibiltza, orduan zuk ere askar moitu behar dezu, eta igertzean da, oskua lehenago berotzen zaizula, askar ostezala oskua berotzen, ez? Eta, bueno, bain berdana geho lasaio hartu, eta partia luzia da, eta dosifikau pixka. Bai, gainera zuek ohituta egongo zarete kiniela jokatzen, Euskal Herrira udapartean etorri arte, gehien bat kinielatan aritzen zarete Danian, ez? Bai, gure gukan jolasten du sistema kiniela dia, eta bueno, beste jokatzeko era bada, da esplosibo, baina denbo gutxi da, tanto bada, eta tanto hori den bazu kalea zugaz, orduan tanto batea hori danak topera jolaste be, baina behin kalea jundezkeo, denbo bate oteza eta eskantzatzeko denboak azu, eta diferenti da partiduak. Bi bikote hauek jokatu zuten neurketa ligaskaren barruan, tanto bakar batez erabaki zen, set bana irabazita iritsi ziren hirugarrenera, eta azkeneko horretan Egigurenek eta Aldazabalek tanto batez irabazi zuten. Falta egin du Olak saketik, Egiguren aski ezaguna da ikusle guztientzat, Ibon Aldazabalagian gutxiago ezagutuko dute, 4 urte daramatza Danian, iaz Euskal Herrian hilabete edo egin zuen. Ola ere makina bat aldiz ikusi izan dugu, eta baita Txasio lehengo urteko udan batipat oso maila honean aritu zen, aldez aurretik oreka igartzen da final honetan ligaskako partiduan bezala ze, Gotzon? Bai, ligaskako partiduetan gehiango 3 eta beste Mexikoko talde bat. Eta bueno, Mexikoko ez zuen partidu irabazi, baina gure artean bakoitzak 2 partidu irabazi ditun da galdu. Eta triple empate bate hontzan, eta azkenengo partida guk Egiguren da Aldazabalen kontra ez genuen set bat itia lortu eta kale jutia tokau zitzaigu. Baina 3 partiduak oso nivelagoak izan dira, eta nik uste finalare horrela xertengo dula. Aipatu dituzu Mexikarrak hasiera batean Inklan eta Baldez hirugarrena jokatzeko ziren, baina antza atzelariak min hartu eta bere tokia Ituarteri utzi zion. Bai, bueno, igertzen da, ez, afizionatu dira eta beste velozitate batea ohituta daude. Ez da ohituta gu ibiltzegan velozidatea eta bueno, errek faktura jarzaioa, baina bueno, lota sartu eta bota eta nahiko txukun ibilizian egia esan. 3 eta 2 urdinak aurretik, atzean tantoa Hortzigoiri Txasio lortu du, Ibon Aldazabalek ezin izan du saskian sartu. Bikote orekatuak antolatu dituzte Mexikoko txapelketa honetarako, eta horren adibide 3. setera sarritan jo dutela, naiz eta lehen Gotzon Enbilek esan duen moduan 3. jardunaldian bereiek setik lortu gabe gelditu ziren eta argatik galdu zuten finalerako txartela. 6. tantoa jokoan, gogora ezagun 2 set jokatuko dituztela 15 tantora, eta berdinketa balego, set bana irabazizkero, 3. bostera izango litzatekeela. Mexikoko Distrito Federaleko frontoian, berriro huts, Aldazabalek 4 eta 2 aurreratu dira, Ola eta Txasio. Ondo ezagutzen dituzu, Gotzon, 2 atzelariak, okerrezpanago, 2 ere zure pelotarekoan aritzen direlako, Danian? Bai, elkarrekin jolasten dugu urte guztian, eta bueno, Txasio badi joa urte batzuk ja ondo jolasten, goiko kinelak jarri zizkionetik, karo, kontraio bekin bai jolasten, asko mejora usun, eta urte batzu di joa ondo jolasten. Eta Ibone bai aurten ja goian jolasten jarri jo, eta egia esan urte betian difentzia handi indula.
beti ikasten da hobiagoekin jolasten, ez? Eta difentzia handia egin du, eta bueno, oraindik gaztia da, eta ikusten zaio badakala, gehiago emateko. Ibonen anaia, behar bada veteranoagoa eta ezagunagoa, Aimar, aurrelaria. Bai, aurrelaria, bai, urte askoan jolastu elkarrekin hemen Euskal Herrian. Eta Osaba berriz, Felix Espila handia. Bai, arekin bai urte asko jolastu. Bai. Oraindik ere segitzen, hemen du entrenatzen, astero. Bai, eta gogor, seguru aski. Arek ez dizu, entrenamentuan aurra irabaztea jungoa, seguru. Master Series Mexikon finala jokatzen ari dira Egiguren bigarrena eta Aldazabal, Ola eta Txasiroen aurka. Eskuz ipinitako markagailua ikusi duzue, 3 eta 4 sakea Donostiarrak aterako du. Bakarrera maila honetako txapelketa guztietan, azken urteetan ari diren moduan. Egiguren bera, pelota arrebotera bidean jarri, berriro gauza berbera egin beste atzelariak, utzi Egiguren entzat Aldazabalek, bidurritu egin nahi izan du, baina Txasiok ez du arazorik izan, eskubiz hartu, eta atzeratzeko Aldazabal. Atzelarien arteko borroka, orain aurrelaria sartuko da jokoan, pelota asko aurreratu baitzaio Egigureni. Ola. Ibon. Ola. Azpitik, suertez egindako. Tanto izango da. Ola beti esaten dugu Gotzon, ez dela mutila handia, baina sekulako egurra daukala. Bai, nerviozko mutila da, eta frontoi txiki honetan batez ere, hor errebesakin jotzen dunean behian, oso askar tortzen da pelota eta kostaiten da jartzea ondo pelota. Sartzen bada zure, beti harrapatzen dizu postura honean ez, eta gero ere bai botatzeko ez zaude ondo. Bai, pelotari arriskutsua. Mexikora iritsi zinetenean, espero zenuten aurkitu daltzen iten? Mexikon bai, bueno, ni ondan egon ja frontoi honetan, esautzen nuen. Hori txikia zala, Txasiok eta Iboneko hendik etzen jolastu. Eta, bueno, diferentia da, ez? Gaina bi mutil hauek mutila ondila dira eta nik uste hobeto moldatzea jala frontoi handi batian. Baina, bueno, nahiko ondo, ondo ikusi ditut bilak. Eta gainerantzean, hango giroari dagokionez, pelotazale asko, ez dakit Euskalduna badiren, garai batean ara joandakoak, nun mugitu zarete, zer jende klaserekin? Bai, gehien bat, han bizidean Euskaldun jendiakin, gaiekin ibilika gehien bat. Bai, asko dago egia esan, harrituta geldiu hori bai. Eta puntan mugimenturik eta bai, gazteak eta baldabiltza edo? Bueno, afizionatu mailan, baina ez dien gaztiak, ez da ikusten nola... Gu bain, nire adekuak, gutxi gora botama piko urtekuak, afizionotan, baina ez dugu ikusi ez dakit ongo dian eskolak, baina afizionotan txapelketa eta jutean jendia, hori, sarrauak dira. Beste pelotareko espertsura itxita aldago? Bai, ikusi egin kanpotik, onginan kanpotik ikusten, baina santzuen barrutik oso jauei urte edo itxita eta oso gaizki daola eta ez zigun utzi sartzen, baina ondo oso politia da kanpotik eta ikusten da garai batean frontoi handia izan dago dela. Egigurenek ez du errebotea eramaterik izan, bere burua lurrera bota arren, 6. tantoa lortu dute urdinek eta salbak entzun ditugu Mexikoko, DF-ko Klub Espainiako pelotalekuan. Nik uste kakua hor daula, frontoi honetan, errebotia ez asko ez asko ertetzia. Zaila da, zageruan txaz, pasatzen basea pixkat errobotiak asko ertetzeu eta delanteroa mina handi hilekizu orduan horra bota bertzaio. Atzelai atzien notia, baina ez asko ertetzia pelota. Txasiok pelota atzeratu, asko atera da, baina Egigurenek ezin izan du behar bezala eraman. Bai, aurrian rematatzeko ere ez dezu pelota asko hartzen, txikia da eta sakia sartzea zaila da. Orduan tanto gehienak hortik etortzea, errebote luziak eta botatzen zaionean delanteroak errebotetik tanto asko egiten ditu. Hori ebita hor da. Hortxe duzue, lehengo tantoaren errepikapena. 5 eta 6. Berdintzeko tanto bat behar dute gorriek. Hortxe da Mikel Egiguren. Zakea sartu du, 4. marraren atzetik. Aldazabal. Erritxorrak botez. Ondo botela ester.
Txasio, Aldazabal, inoiz jokatu gabeak, otzon enbilek esan digunez, Mexikon, baina hau laugarren partida izango da bi bikoteentzat, aurrez hiruna neurketa jokatu behar izan badituzte. Seina! Oso ondo hain Aldazabal, lehen Txasiok indun bezala, errebesaz, baina errebotian behian jotzen, eta ez du berten errebotiak eta olak ezin izan dira. Hor zaila da bai zageruantzat sartzeko aire eta baita errebotatzeko ere. Udarako lehen da biziko tornea dugu hau, Jaialai World Tourraren barruan, aurrez Pro-Am lehiaketak izan ditugu, Bilbon hasi, Hondarribian jarraitu, gero Gasteiz, Barcelona eta Bilbo urrutitik nola jarraitu duzu, han albisterik jaso alduzu, nortzu izan diren irabazleak eta... Bai, bueno, internetik gaur egun dan enteratzea eta bai ikusi dugu. Txapelketa gorroan indituela eta oso ondo da hori, neguan ere zerbait egon dadin eta batez ere afizionauak ez. Profesionalakin jolasteko aukera izateko eta mejoratzeko bai, beti ikasten dezu hobi hauken jolasten. Zuek Daniokoak zer retoritzarete, 2 hilabeterako? Bai, ustaia eta guztua jolastuko demen, da iraiak 2an irekitzen da frontoia berriz, eta ordurako ja nengo jolasten berriz. Suerte gutxiago izango dute Miamikoek gaiek ustailerako etorri dira. Bai, ez dut aukera hori izan, jabe berria dazke eta ez di utzi, edo ez du nahi izan gehiago etortzia, han nahi du jolastia bere pelotaiak eta behien oporrak bentsat meneuko de jolasteko aukera, agustuan. Zuen Julioan, markatu. Frontoiko jabeak ez dakit berriak diren, baina berrikuntzaren bat, obraren bat egin zuten zuen frontoian, ez dakit mesede edo kalte zer egiten ari diren kanpotik datozen ugazaba berri hauek. Bueno, guriak bagenekin, iteko intentzioa zeken, kasinoa jartzeko, eta bain gaude obrako fase batian, eta hori bukatu arte ikuslientzaleku gutxi do, baina bakigu temporala dela, eta dena irekitzen duenean funtzionatzen duen, ikusiko dugu. Eta Miamikoek zer diote, haiek estu hartu dituztela? Bai, Miamikoa kasinoa eta jarritak dana funtzionamentua, baina jabe berriak ematen du gaur etorri diela eta negozioaketetan dabiltz, aber sosa hona lortzen duen eta urte askotako jaiala egitzen duen. Aldazabal, nor baino nor indartsuago bi atzelariak, Txasio, frontoiak 50 metro eskaz ditu, 49 terdi, txiki xamarra aukeran, askoz ere handiagoak ezagutu izan dituzte, pilotariek, Aldazabalek zer egin gote du, kanpora. Oso aurrean harrapatu du pelota eta ia zer egin etzekiela gelditu da. Bai, paretan kontra gaina etzekan lekuik eta ezin izan du bota ondo. Berdinketak izan ditugu lehen da biziko set honetan. Errebote luzea bota dio eta bitu. Hori bita berda. Ezker horma ikutu, kanpora joaten utzi du Olak, marraz kanpora zegoen bera ere eta ikusi du. Pelota horrek botea kanpoan egingo zuela, Zazpina, berurik baltzegoen? Berua? Bai. Keba, temperatura oso ona. Urte guztian nahiko temperatura berdina izaten benda Mexikon eta euria itezula hori bai, euri temporada mentzan da ia egunero euria geneuka, baina temperatura oso ona. Ondo. Pelotak zer ziren hemendik eramandakoak? Bai. Ondo, motelak, oso motelak frontoi hortako, baina nik uste eta asmatu duela. Etzean frontoi hortan jolasteko onak, egokiak. Garai batean hortza izan zen, berriz ere frontoik berri ura edo zahar ura berrituko tezuten edo hau bera irikiko tezuten Mexikon, ez dakit ura isildu den edo zertan diren orain? Bai, entzuten da irekileik duela, baina, handikan bentsat movimentoik ez da ikusten guk kanpotik ikusten nion da obra ikan da eserretze hon, ez dakit, oingoz bentsat ez dakit. Labur geratu zaio Ibon Aldazabaliz, 8. tantoa izango da urdinentzat. Olak eta Txasiok ez zuten askotan elkarrekin jokatuko. Ez Txasio lehen urtean etorri zan aurrengo aldizonea. Jolastuko zuen Olare bai ontzan urte batzu jolasten danian eta han bai ongo ziala elkarrekin. Gutxi gora beraz, elkarren berri izango dute. Esautzen dute, bai. Naiz eta urte batzuk pasa diren han elkarrekin ibili zirenetik. Aldazabal, zabal zebeletik, pelota errebote ingurura. Ola, barrura errebotea. Errebese ez jarri Berritxuarra. Olak berriro ezker horma ikutu eta tantoa aurkitu du.
Aldazabalek ezin izan baitio eutsi, 9-7. Pontoi hontan eskubiakin bai min asko inleike, baina justo bi sagero hauek errebesista dira. Baina eskubion batuk ezkeo esker horman hemen min asko inleike ere bai. Donibane Garaziko aurrelaria, Jan Kristof, hola. Zai aurrean Mikel Egiguren. Oso gertu darabilte sakean pelota lautik, baina gehienak onak izan dira. Bai, txikia da eta Eskatu egin dio Olak, berak jotzeko egokia ikusten zuelako, Aldazabal. Errebote betik. Botelaster eutsi Ibonek. Ola. Neurriarekin asmatu nahian dabiltza, pelota txulara sartu nahian. Baina ez da gikizun erraza pelota leku honetan. Aldazabal. Txasio. ondo Txasio. Bien tartean gelditu da. Eskerrak eman dizkio Olak atzelerari, pelota jarri behar zuen tokian jartzen asmatu delako. Bai, Ibon aurreuta zegoen eta Txasio pelota bombeuta atzaino iritsi da eta ez du erten errebotean. Hori Ibonek aire sartu, atzien honezko aire ikusi. Egigurenek eta Aldazabalek 7, Olak eta Txasio 10. Mexikoko Master Series finala, 4. jardunaldia. Pelota aldatu egin du eta horrekin aterako du Garaztarrak. Saia da, saketean sartzi hemen. Frontoi txikia da eta aurrelaiai oso eskartortze zaio sakia. Sartu ezkeo, osea, tanto ordila da, baina saia da. Aldazabal, Olakuts, erori egintzaio 10. kuadro parean, pelotari eusten saiatu denean. Bai, sartu inbertzun ze zageruei aurrian botako zin. Baina esker hor majunda. 8 eta 10. Bai, frontoi txiki izatian tantuak motxo dia. Eskarro dia, baina tanto motxak bertetzen du. Baina biztosua da ikusteko. Gustau zitzaidan. Egigurenen sakea, keinu egin bai, baina urruti zuen pelota saskitik, Olak eta utzi egin dio. Txasi hori, Aldazabal. Aire sartzeko agindu atzelariak aurrelariari. Egiguren, pelota arrotu nahian, Txasi hori erori egintzaio. Eta frontitik kanpora zer bizimo du egin duzue han ibilizareten egunotan. Bueno, egia esan ez du goizak egitzen ditun, ze astazkean iritsi ginean da jolastuin berri izan ginen. Egunero, osteguna eta ostiala eta larun bat ere bai, eta goizetan hori zoze ikustea jute ginean, da gero baskita, hotelea eta ja partidua. Eta hori ikusi ginen frontoi zarra, plaza, eta gauza askoik ez. Gero hori, ibili ginean, hori, han dauden euskaldunakin, han bizidan euskaldunakin da hori, behiekin bizita, behien historiak eta ditu, eta gustora ibilige. Hiri handia da, DF, zalaparta handia altzegoen. Bai, egia esan jende asko bizidan, da, bueno, guri eraman ite ziguen, guri zenekin ez da nondik biltzen. Guri taxizian sartze ziguen, da, ara junbera, eta venga. Bai, oso hiri handia eta, jende asko bizidan. Txasiok errebotean jarri, eta behar bada argi eta garbi etzekien Aldazabalek ematen joko tarte izango zuen errebotearekiko, eta kezka horrekin sartzen da beti atzelaria. Pixka bildurrakin sartu da, eta gaina zabaleak hasi joan, oindikan korrika eta lota zaila. Hortxe da Egiguren, eta lehen gotzen den bilek esan duena, sartzen denak tanto erdia eskuan dauka eta Mikelen eskuetan dagoenean, nekez utxe egiten du Donostiarrak. Bai, frontizetik oso urre zaude hor da, erresa da hor ja, behin sartu ezkeo tanto bukatzia. Gunda hola, baina oso zaila da horre iristia. Berriz ere, berdintzeko aukera izango dute gorriek, lehen 3 tanto zaurretik ibili dira Ola eta Txasio, eta berriro tanto bakar batera. Egigurenek aterako du,
Ola zain. Ezker hormaren kontra. Ederki kendu dio. Txasio. Aldazabal. Alditu egin da hori. Bai, horrek pixka biberten Markus. Esaten du ere bai, alturatik pelotak eskapada gehiago iten dula, ez dakit. Horrekin du pixka eta horretik gelditu da, baina ez dakit hori alturatik da, baina hori esaten du. Baina azkarrago da bilela pelota, hori bai, hori argi eta garbi. Bai. Amaikana. Egigurenak aterako du, lehen da biziko, 7 gaude. Sartu da hola, txokoan utzi, saiatu da iristen, baina berandu xamar, etzen bat ere erraza, holak egindeko tantoa. Bai, janek ere igertzea, aurrengo seta bukatzen, ritmo ondila da eta igerriten da, askua berotzen da eskar. Bigarren bota egin eta gero iritsi da Aldazabal, aurretik berriro urdinak 12 eta 11. Oraingoan kendu dio Egigureni Olak, Aldazabal, errebotera pilota, Ola, ondo jarritakoa, bikain eutsi dio Berritxuarrak, Txasio. Iaia gainetik pasazuen, baina eraman ahal izan du Egigurenek. Txasio, Aldazabal, eskura eman dio, Bizkaitarra etekin ateratzen saiatuko da, pelota zail eraman du hortzik. Ea Mikelek zer egiten duen. Txasio. Asko aterako da. Egiguren. Azpi-azpitik ondo. Aldazabal. Inork ez du pelotari galdu nahi orain. Atzelariak ari dira batipak parte hartzen. Aldazabal, ezkerrematik pelota atera eta errebotean jarri nahi. Eskubiz ezin Txasiok eta lehen Aldazabali gertatu zaiona orain beste atzelariari. Bai, oso ondo bota dio, hori da altura bila berdana. Asko Ortega berrebotian, zagero sartu da dira horratzean, atzeko paetan kontra. Porque pelotari usten badure bai, errebotean gutxi erteten du eta horrela jantzat pelota txarra sartu inberdu zageruan. Giro polita Mexikoko pelotalekuan. Master Serieseko finala ikusteko. Olak keinu egin baina utzi. Txasiori, zabaletik, errebesez. Mikel. Bote egingo dio Olari. Txasio. Egiguren. Olak barrura. Aldazabal. Ona doa. Egiguren. Jokoan utzi. Bikain. Oso ondo. Eta hor Mikelek hartzen duenean edo nola bota dezake. Argi eta garbi ikusi du Olak hor. Jokoan utzi duten lehen da biziko pelota goxo-goxo benipen, lehen luzetxeago beste batean utzi du Olak, baina zeinen ederki utzi duen Gipuzkoarrak. Bai, aire bilaudi hor, Olak pentsatzezun zabalduta zeola Mikel da, Mikel barroa jundata aire eskuan eukid. Ondo gurutzatutako sakea, atzera Txasiok, Egiguren. Aldazabal. Txasio. Pelotari boterik egiten utzi gabe, bi atzelariak. Gehiegi arrotu nahirik gabe. Hau bai. Oso ondo. Errebotean ipini du. Ola. Mikelek utzi, Aldazabali. Txasio. Aldazabal indartsu. Ola. Ibon. Ondo jarritako eskubiz. Eraman Txasiok berriro Aldazabal.
Txasio. Atzelarien arteko jokoa tanto honetan. Hori labur geratu zaio Mikeli, ez du eramaterik izan, eta berriro berdinketa. Oso orekatua doa partida. Bai, eta tanto gorra, ritmo ondian da oso gorra. Aurrelariak baino gehiago ari dira atzelariak tanto gehienetan. 15 egiten dituenak, lehen da biziko seta irabaziko du. Eta bigarrena irabaztea aski luke. Ikusiko dugu, lehen da bizikoan nork irabazten duen. Sakea iaia labur geratu zaio, baina ontzat eman dute epaileek. Olagoso indartsu. Haze pelota eraman duen Ibonek, baina gero ezin txaparen gainean jarri. Etzan txarra, hola zabalian zegoen geldiuta eta moztu indu pelota, baina toldo juntzai. Nahiko egin du pelota horretara iristerekin. Bai. Egia, ze bote txiki egin duen. Bai. Bi aldiz hasi da Berritxu Arra jokaldia egiten. Lehen paretaren kontra eta orain txapagainan moztu nahian. Bietan gaizki atera. Eta hola eta Txasio aurretik dira, 14 eta 13. Bai, tanto gatu zaio. Tanto klabe hau. Olaren sakea, asko egin du gora, botea den ondoren. Ola tokiaren bila, gehiegi jetxi du eta amalauna. Aukera zuen tanto bukatzeko, txikitu egin nahi izan du pilota. Bai, oso goian hartu du, etzon ondo jarrita. Eta soltatu indi. Pelota oso askartortzen eta ez dizu den behimaten jartzeko. Azkeneko tantoko sakea Mikel Egigurenek izango du. Hor da Egiguren. Txasio. Ezin Ibonek. Tantoa urdinentzat, 15 eta 14. Hanketa juntzaio, behia, ezin izan sortu. Hala ere, Mikel Egiguren esperientzia handiko mutila da. Zuen kontrain zuzen ere bi eta huts irabazi beharra zaukan, hirugarren jardunaldian ez zirudien erresa, zuen aurreko bi garaipenak ikusita. Bilbon ere lehen aipatutako Pro-Ameko aurreneko finalean itxurari gabe galdu zuten, berak eta Del Rio aurreneko seta, baina badaki partiduak ez direla bukatzen erdian luze jo dezaketela eta Mikelek alde hortatik indarra badu psikologikoki. Bai, gure kontra oso lasai jolastu den da oso ondo egia esan. Oso ondo, guk ez genuen gure auki, nahi pelota asko guntze daizkian errebotera eta Mikelek aprobetxau zituen errebotian ez. Lehenkoan Julian Retegiri elkarrezketa egin genion eta pelotariaren adinari buruz aritu zen, bete-betean noiz egoten diren eta bar, eta arek esaten zuen 30-34 urte bitarte horretan eskuzko pelotari bintzat onena orduantxe eman dezaketela. Zuen kasuan, zein iruditzen zaizu, kaso guztiak ez dira berdinak izango, baina adin ona egokia? Nik uste, hombre, zu ondo oteko, fizikoki, ez dezu adin oso asko euki berrez, baina beste alde batetik bai veterania betu berda. Ogeta bikin fizikoki oso ondo zaude, baina bain di veterania. Nik uste, ogeta bostetik aurrea, ogeta 6-7, ogeta 13, ogeta 14 arte, ondo zaude. Nik uste, tarte hori dela ona. Ez badituzu arazoak eukitzen, fizikoki. Hala ere, hortik gora zabiltzatenak ere, oraindik goi mailan, eta adibidea, zeu, eta Mikel bera, oraindik ere goi mailan. Bai, hori fizikoki ondo bazaude, hori ja veterania urte asko zuaz jolasten da, veterania kasu, oraindik hori fizikoak ez bakazu problemik eta mantendu zaitezke hor bai. Olaren falta ikusi dugu sakez, 2 eta 8 huts aurreratuta zeuden urdinak, lehen da biziko tantoa, oraintxe gorriek, 1 eta 2 bigarren setean. Txasio. Atzelariak berriro protagonista tanto honetan
nor menderatuko. Eraman Olak. Gara pelotas. Olak gora bota. Barruan izango da. Egiguren. Bien tartean jartzen saiatu da Txasio. Ozta sartu du frontisean Goiko txapa jo gabe. Txasio katzera, Aldazabalek ezin. Tanto bikaina egin du hortzi goiri Txasiok. 3-1. Lehen gortean zure bi herritar Euskal Herrira etorri gabe gelditu ziren. Goikoetxea eta Lopez etorri ziren, baina partido bakarra jokatuta alde egin zuten. Aurten berriz etorri dira, baina haiek alde batetik ibiliko dira, zuek bestetik. Ez dakit, aurrera pausak egin diren, Gotzon, lehen gortean bezala gauden, okerrago. Bueno, bai, pausak ondia, nik uste dut ondiala, Jaialai World Tour aborten du. Eta gero, federazioak, nik uste dut azken momentuan organizatu dituen txapelketak, ez? Ez da, nire ustez, hobeto da, danak elkarrekin txapelketa bat ingo gainun, ez? Baina, bueno, aborten du eta partidua dian danak ona da guretzat, ez? Zenbat eta txapelketa eta gauza gehioan, hobeto izangoa. Baina nire ustez hobeto izango litzateke, danak elkarren kontra jolastuko gain. Baina, bueno, hori ez da gure eskurez. Eta noiz bait ikusiko ote dugu? Bueno, nik uste hori, bai federazioako konsejoa edo danak, eta baita pelotariek ere bai ados egon behar duela, ez? Pelotarien atletik bai baude jendia, ez dut nahi jolastu txapelketa batzuk, eta ez da, nik uste denen artean jarri bergala ados. Eta Ijapa mailan zerbait egin daiteke? Ez dakit, esatizut, Ijapa mailan ere danetik dago, ez? Ijapa da asoziazio bat, baina hor barruan ere iritzi desberdina daude, eta nik uste adoztasun bate iritsi arte, ezingo dela horrein. Beraz, zaila da, konponbidea bai alde batean, zein bestean aurkitzea, eta ez dakigu, zenbat itxaron beharko dugun berriro lehiak eta bakarrean, pelotari onenak, denak batera, batzuk besteen aurka ikusteko. Bai, nik uste danok jarri berrela gure aldetik, bai pelotariak eta bai federazio. Bueno, zuei dagoki zuenez, atzo aurkezpena egin zuten, Hondarribian, 6 bikote izango dira parte hartuko dutenak, Olaran eta Txasio, Aritz Erkiaga eta Leo, Arbe eta Zuzeu, eta bestetik Egiguren bigarrena eta Ibai Erkiaga, Ola eta Etxeto eta Iturriaga eta Aldazabal. 6 bikote eta 6ak ere maila honekoak. Bai, bikote hona dira, gaztiak, batez ere, baude hor veterano batzuk, baina gaztiak asko daude. Arben kasua, hori nik uste importantia dela, gaztiak sartzen jutia, geroako pelotaiak formatzen juteko, ez? Eta, bueno, ikusiko dugu, nolako partido gertetzen duen, nik nahiko horrekatuta ikuste ditut parejak, eta txapelketa hon bat ertetzen duen, da jendia guztu balagatzen da. Arbe aipatu duzu, zure bikotea izango da hain zuzen ere, eta lehen esan duzuna, 22-23 urterekin pelotariak ez du guztia jakiten, eta tarteka aholkuren bat eman da, eta lagundu beharko diozu Markinarari. Bai, nik aldeten dana lagunduko diot, baina ikusi izan ez jolasten Arbe eta oso pelotaria da, ez da indartsua edo, baina oso pelotaria eta bueno, saiatuko gara, leuna erakusten eta txapelketa hona egiten da. Eta buruz jokatzeko ere prest daude? Bai, bueno, gukan Ameriketan ere singlia jolasten dugu egunero, banakakoa, eta bueno, bakarrik partidua jolastea singlia preparatu inberda pixkat, ez? Ibili oin arte prepatzen, eta bueno, hemen ere ensaiatu eta gauzak inberko diteu. Eta bueno, jartzen badigue, preste hongo jolasteko. Launa dugu, Mexiko DF-ko Master Serieseko finalean, aurrenekoa Olak eta Txasiok irabazi dute tanto bakar batez, 15 eta 14, eta bigarrena ere oso orekatua doa. Launa honetan, sakea Olak aterako du. Bai, partido gona da, xantzat, korredorientzat. Igualagoa. Korredoriak ez dakit, baina aposturako, jokorako joera handia amendokate Mexikarrek. Bai, asko gustatzen zaio apostatzen. Bai artean bai, seguro ongo ziela apostua.
Olak, orain bai, txikitu duela. Bai, horrela zintzaio gota. Horre rebote luzia horrela lagatzen bai duzu. Tanto hori da. Lehen 14. Tantoa egina zutela 15. bila. Antzeko jokaldi bat egin du, baina orduan behar bada pelota godurago etorri zaio. Oraingoa erosoago errematatu du. Eta hor bai, birrintzeko gaitasuna baduela. Olak. Tanto bazkar batek erabaki zuen, bibikote hauen artean ligaxkakoa. Eta martxa berbera darama, finalak berak ere. Bi setetan izan edo 3 setetan. Oso tanto gutxiren aldea dago. Harrapatu egin du bipareta Olak, eta gero ez du bukatu, harrapatu egin baitu Ibon. Biek izan dituzte bina aukera bukatzeko. Ola, aurkaria nunden begiratu. Beste aukera bat. Aldazabal, pelota zaila asko sartu ditu. Kasio. Egiguren. Oinetara bota dio Txasi hori. Ez zine utzi. Bosna. Eta tanto gorra haure. Plosiua. Biek izan dituzte bukatzeko aukerak. Pelota zailak denek eraman dituzte hemen. Eta berriro ere bete eta ikusi ditu pilotariak erritmo ikaragarrian jokatutako tantoa izan baita. Berorik ez dago, baina altura handia Mexiko 2000-tik gora, hala? Bai, 2000 metro esaten duen, hortikan. Barna sartzeko, bai. Anak ere komeriak. Gainerantzean lotarako eta arazorik ez. Ez, ondo ongea. Ipareta horrek tanto ematen zuen, baina harrapatu egin du Olak. Olarenak ere tantoa izateko martxa zeraman, baina ezin. Eta bain, luzegi atera du Mikelek. Este iresten inorre, hortxe jozte. Falta batzuk egin dituzte, bai Olak eta baita Egigurenek ere. Pilotaleku berezia da, labur xamarra, arriskatzen ari dira sakea egiteko garaian, bere burua salduta ez ustegatik. Eta jakina horrek beste aldere badauka, utxe egiteko proportzioa handiagoa dela. Aldazabal, oroar Laurak ari dira gotzon partiduen egiten. Bai, ganak egia pelota txarra sartzen. Txasiok asko sartzen pelotai bada, baina Ibone bai ikusten dut pelota sai asko sartzen, Partido gorra. Zeina? Hasieran dudamoduaren bat izan du Berritxuarrak, baina gero ondo ari da. Txasio. Egiguren airez. Txasio. Mikele jautzi egin da harrapatu du pelota hori. Txasio. Hor geldituko da. Gaztigarrena urdinentzat. Eskapa egiten du pelotak, errebesaz botatzen benean, eta aire sartu gara dago, ze errebotean eskapadako hiek ez du ertetzen. Hor ikusi horrekotan Mikel nola jundan atzea, aire txintxilika hor salton, baina hori ezin izan du eta gero ez du erten. Olaren txakea. Aldazabal. Txasio. Ibon Aldazabal. Gutzi egin du Txasio. Geraman Olak nahi duen egiteko modukoa. Egigurenek edarki utzitakoa. Baina Ibonen pelota zoti dator hori, tantua.
Arki bota bitxula, olak eraman du, baina entrega bindio. Eta gero Mikelek oso ondo ikudu rematatzen. Hori askotan gertatzen da pelotan. Txaloak tanto egilea jaso dituela, baina askotan ez dela meriturik ematen aurrez jotako pelotak adari, kasu honetan Aldazabalek egin duenari. Bai. Hori fronto ilusian gehiago igertzea, horlako esforzu gehiago inbertsu hola txula botatzeko. Hemen errexo jatzen da. Hemen berdana da kontrola, justu horrea botatzeko. Egiguren. Aldazabal. Azpina dugu markagailua. Berniketaz josita doa bigarren seta ere. Errebotean pilota. Egiguren. Eskubiz. Txasio. Atzera hortzik. Ezker armaren bila. Ondo Aldazabal. Hola. Ez da iritsi Egiguren. Aldazabal. Orain bai, Mikel sartu da jokoan, pelota atzeratuz, Txasio. Hola. Egiguren. Ederki zabaldu du. Horrek ez dauka bueltarik, 8. Mikelek egin du, tanto gogorra eta luzea jokatu ondoren. Bai, dominatu, bilatu hor bote korrido eta arki bukatu. Aurretik dira gorriak, bigarren seta irabaz egin behar dute, partidua buka ez dadin. Txasio. Aldazabal, bizi jota. Altura eman da Olak. Eskobiz. Eutsi dio pelotari Aldazabalek eta orain Olaren txanda da. Abidadura handian bidali du pelota, baina Mikelek egin du tantoa gero goxo pelota jarrita. Bote korrido junda asko sartzen hor Txasio normalian, pelota Txasio ez ditu faiatzen. Baina ja tanto batzu badi jostere bai eta gerriten da. Dena epatu diguzu, denbora askorik ez duzuela izan Mexikon turismo egiteko, eta Dani aldean, oroar pelotariak Miami Danian, ze bizimodu egiten duzu, egunero iaia kinielak edo? Bai, guk daskauk bi egun jai, igandia eta astelena, eta gero egunero jolasten dugu. Asteartea eta larun bata, jolasten dugu bi aldiz egunean, goizian da gabez, eta gero asteazkena osteguna eta ostirala gabez bakarrik. Eta bueno, normalian goizak egitzen ditu libre. Ora. Eraman, harrigarria izan da Mikel Egigurenek sartu duen pelota hori, nahiko egin du pelotak bera ez jotzearekin, nola eutsi dioen pelotari, eta gero lortu du frontisera eramatea. Beste aukera garbi bat gelditu zaio Olari eta ez du barkatu, baina ez da jokaldi hori askotan ikusten Gotzon. Bai, ni guztien jo bertiola pelotak eta ez da egin nola kendu da eta saskian sartu. Baina hortik ezin da milagro egin osake. Entregatu indu eta gero tanto indu. Hortxe ikusiko duzu, Bai, velocidade askokin. Begira. Nola eraman duen. Baina hor. Baina satisfazio horrekin ere geldituko zen, naiz eta tanto besteak egin. Bai. Haze pelota sartu duten pentsatuko zuen Mikelek berak ere. Erdinketaren bila urdinak Gotzon eta esaten ari zinen, han Danian ere tarte handurik ez daukazuela goizak gehienez. Bai, gu goizak egitzen ditu libre. Miamikoak diferente, haie goizaz jolasten du. Baina goiza libre egitzen dugu, nahizun egiteko, umia dazkenak umiakin, estudiatzen nahi dianak edo... Bai, goizak libre egitzen. Bizi moduna akago esan, zin duke jatu. Zenbagarren urtea, estatu batuetan? Nila 12 ditu. Azkar pasadia gaine, segituan, entera horrez. Gorrien tantoa, sakea Mikel Egigurenek aterako du, Mexikoko Master Serieseko finala ikusten ari gara, aurreneko seta Olak eta Txasiok irabazi dute, bigarrenean aurretik, Egiguren bigarrena eta Aldazabal ditugu. Itantoren aldea baino ez, 10 eta 8. Olak eraman du errebotea, Mikelek
Irritu atzekaldean, hortxe dauka nahi duen egiteko aukera. Gainetik pasan nahi Txasio, mutila handia da. Aldazabal. Eraman du, hau ere celebre izan da. Askiarekin ikututa. Bultza bai du pelota frontisera. Aldazabal. Bote handia egin dio, baina eraman ahal izan du. Txasio, eskubiz. Baita Ibon ere. Hori ez. Ikutu egin du. Txistua jodu arbitroak eta ea berriro ikusten dugun. Olak eramandako erreboteari. Pelota gainetik pasa egin du, baina puntistok izaten duzuen errekursoa horixe izaten da. Nola edo ala. Askiak ikutu dezala pelota eta... Bai, bote pronto jarri da, baina ezin izan sartu Txasio. 3 tanto hartu ditu, ventaja. Aurreneko setean 3 tantorekin Ola eta Txasio ibili dira, gero harrapatu egin dituzte. Baina amalauna egin eta gero azkenekoa beraien alde erori da. Orain ez diote aldetxoari ies egiten utzi nahi. Mikelek eta Ibonek. Berriz ere antzeko jokaldia, oraingoan jara. Amabigarrena gorrientzat. Frontisetik. Etxe joan dugu fuerte, justu eraman du. Rotak soinean eman dio Olari eta jakina hori falta da. Berak, etxe joan oso fuerte. Orain arteko alderik handiena gorrientzat. 12 eta 8, sakez egindakoa. Nik uste nahi tatera duela erdialdera. Zabalean ikuste eta gero eskerpa eta kajunda eta Txasio estio den moik eman. Eske frontoi txekia da, hemen oso eskarri bili berdezu, estela. Eso den moik eman. Beste frontoian Mexikokoa itxita dagoen hori luzeago azala uste. Bai, hori oso ondila. 3 eta ez dakit zema, Gernikako baina ondila. Gernikako azka berro eta mazazpien mesortzi, harek 3 eta ez dakit 3 oso ondila bai. Garai batean munduko pelotalekurik onenetakoa, hori eta baita Kubako Palacio de los Gritos ospetsua, ura hendik ere handiagoa zela uste dut 74 metro edo. Bai, hor txesian bilak uste, nahiko antzekua. Mexikoko Klub Espainiako frontoian ari dira leian. 3. setera joan gaitezkela ematen du, 5 tanto hartu baitituzte Egigurenek eta Aldazabalek. Erritxu errakatzera. Bai, hau iten badute. Eskubiz orain Ibon. Ola. Aldazabal. Txasio. Errebotea jo baino lehen sartu du saskia Txasiok. Egiguren. Txasio. Ipareta kanpora. Bai, ez da ondo jarri eta garrez gabindu. Entrego berrian, bamentzat bipareta botatzen saiatu da eta gaizkerten du. Bi falta zaizkie bigarren seta irabazteko gorriei. 6 behar dituzte urdinek. Askotxo irute zait, baina ber. Olaren sakea, labur geratu zaio, ezin Aldazabalek eraman. 10 eta 13. Sakez egin du Arestian Mikelek tanto bat. Hau Olak modu berean lortu du. Bote motxa indio. Ez dio den moik eman. Olaren sakea, hau ere ondo bideratutakoa. Azpi-azpitik, Aldazabalek, Txasio. Lan bikaina egiten ari dira bi atzelariak. Ola. Mikelek eraman. Olaren aukera, txokoan utzi.
partida hasieran agian iritsiko zen Aldazabal, baina ordu betetik gora doa neurketa. Bai, gerra egiten da. 13-11. Beste bat iten badue. Arrisku handia. Itanto ez baitira asko garai hauetan. Egiguren. Olak eraman, baina bere burua salduta utzi du. Mikelek. Ondo bota du Bipareta erdira. Baina guain ere Olak entrega bindu. Errebote txarra jarri dolako igunen. 14-11. Lau pelota izango dituzte, bigarren seta irabazteko. Egiguren bigarrenak eta Aldazabalek. Desioa, duda indu sartu ez da. Horre entregatzen behazu, frontoi motxontan. Hola, aurrera xeago joan zen, Bipareta zaintzera. Ikerek bazekien eta atzerago eragin dio botea. 14-11. Hirugarren setetik gertu daude, baina beste bat egin behar dute gorriek. Bai, ligileko partiduan ere 3 seteta juntzian eta launa bukatu zuten. Azkengo tantuak erabakizu. Antzeko zerbait gertatzen den, emozioa nahi baitute ikusleek. Ikusten da, parejak nivelatu dela, ze hainbeste partidu danak justu urtetzia. Mexikoko ordezkariek bukatu dute txapelketa partidarik irabazi gabe, baina hala ere Mikelen tantoak amaiera eman dio bigarren setari, beraz hirugarrenak erabakiko du. Bikaina izan da Bipareta, lehengoa erdialdera egin duen bezala, orain askoz ere aurrerago, goitik behera, hori ez zegoen eramaterik. Eta hirugarren setak argituko dugu zein izango den Mexikoko Master Seriesa irabaziko duen bikotea. Oso garrantzitsu ondo hastia, postantota da eta are bat tanto hasten basa galtzen ja, posta egiten da gero. Bote egingo dio Aldazabali. Mikelen jokaldia, harrapatu Olak, eta hortik ez du barkatu. Aukera ona izan du Mikel Egigurenek aurreneko tantoa berak egiteko. Nik uste kolokatza fundala gehiago. Ez du indar asko eman da denbora eman dio Olai iristeko. Ondo asteak asko balio du horrelakoetan, margena txikia baita. Aurreneko tantoa urdinek egin dute, Olak eta Txasiok. Donibaneko aurrelariari dagoki orain sakera ateratzera. Eko ondo ari da sakearekin, motz-motz ateratzen, falta gutxi egin dituen beste arriskatuta. Konzentrazioa handiz. Sakea Olak. Aldazabal. Olak barrura errebotea, tanto, bigarrena. Rebote luzea, eskerpaetea kruzau dio eta hor saia sartzen. Abita utze. Lehen da biziko setean, tanto bakar batez, gailendu dira urdinak. Errezago irabazi dute bigarrena gorriek, 15-11. Hirugarrena laburrena denetan, eta oraingoz aurre hartuta urdinak daude. 2-huts. Hola. Errebotera Aldazabalek. Labur gelitu zaio Olari. Ibon, azpitik. Ze pelota sartu duen Txasiok, baina gero kanpora botako du, bai, gehiegi zabaldu du, zailen egin ondoren. Bai, pelota saia sartu du, baina ez zuen ondo geldiuko. Eta botatza jondanean eskerpa eta harrapatu dio. Bai, hori sartu garra zekan, ze bestela errebotean ez zuen erten asko. Hortxe ikusten ari gara, errepikapena. Hotela Esterroso pelota zaila.
Sartu du, baina gero zabaltzen hasi, kontrakantxara joan da, eta orain berdintzeko aukera izango dute, Egiguren bigarrenak eta Aldazabalek. Ez dago finala askoren baitan. Aber launa egite ben, gaur ebe. Emozio. Dakea Egigurenek, Txasio. Arra pelotasua. Mikele Geraman, Olak gatzera, gainetik basan nahi, gehiagi atera. Egiguren, Txasio. Aldazabal, Ola. Ondo, Txasio. Oso aurrera joan da Mikel. Txasio ondo kolokatuta. Aldazabal. Pelotean agindu nahian. Ola. Mikelek aukera ikusi du, baina azkenean utzi egin dio Aldazabali. Ibon. Errebotaren kontra, pelota zaila sartu du berriro Hortzik. Gainean, Olak moztu. Sartu hori ere Ibonek. Ola. Ondo Ibon. Haze hiru pelota sartu dituen. Ola azpitik berriro. Batzuk erasoan, besteak defentsan. Baina inork ezin izan du bukatu orain arte. Olaren pelotakada indartsua, altura handi hartu du eta tantoa urdinek, baina haze tantoa jokatu duten orain ere Gotzon. Bai, bi pelota oso zaiak, Ibonek errebotia, eta gero eskubiakin behian sartu duna. Ikusi besterik ez dago, jendearen erreakzioa batetik, eta bestetik pelotarien aurpegiak. 3-1 aurretik dira, Ola eta Txasio bi tanto behar dituzte Mexikoko txapelketa irabazteko. Txasio. Mikel nola juten, 11 kuadro baino. Oso arro, oso luze, bipareta, harrapatu. Aldazabalek eta tanto, utzi beharreko pelota harrapatzen saiatu da Ola, eta... Bai, tentazio, aurrean harrapauta, tanto ditu aukera asko askazu, eta zesta jarri du, baina ezin izan du sortez. 0-0, berdintzeko aukera Egigurenek eta Aldazabalek. Txasio. Huts orain Aldazabalek, aspaldi horrelakorik egin gabe zegoen, laugarrena. Partidu guztian jogu nolako bat, kasualia dira bantxe, bukaeran. Bat behar dute Olak eta Txasiok, 3 egin beharko lituzkete Egigurenek eta Aldazabalek irabazteko, dena da posible. Emozio gehiago ez zin eskan aurketari. Gaina etorri zaio. Eskerpaetian pika du eta pixka sartu intzaio gorputzen. Bueno, a ver. Olaren azken sakea izango dela, hori ziur. Aldazabal. Oso luze. Barruan. Olarentzat aukera. Eta bukatu da. Bukatu da garaipena. Olak eta Txasiok lortu dute. Neurketa ona ikusi dugu. Neurketa ederra. Lehen da biziko seta. Urdinek irabazi dute bigarrena gorriek eta hirugarrenean 2-1 aurreratu dira. Iaia iruna berdindu dute, baina tantoa urdinen alde erori da. Pozik irabazleak. Oso merito ondize eukigu danok, partidu gogorrak izan die, eta posa ondize, eta hori, danei zorion duz, egiz esan, Mikelek eta Ibon Aldazabalek ere oso bikote gogorra indabe, ez da erreza izen, tensio ondize, nekie pilatute, eta, bueno, azken ingure alde, eta, bueno, baina zorizona danek. Gaurek txaloak merezi dituzte, eta hortxe duzu, Euskal Gobernuko kirol zuzendaria Jon Redondo, Mikel Egiguren eta Ibon Aldazabali saria ematen, eta ondoren Ola eta Txasio garaileak Mexikoko agintarietako batek eman zien
garaipena, Mikel Egiguren ere anaiarekin ikusi dugu, Iñaki Egiguren Jai Alaibeko buruetako bat, hortxe ditugu irabazleak, gotzen bil, eskarrik asko, eta horren arte, ea uda ona prestatzen duzuen Euskal Herrian, eta partido honez gozatzeko aukera izaten dugun. Bale, eskarrik asko zuei, ea partido ona gertetzen dian, da jendia biltzen den frotoietan, ikusiko du.